Portura datozen itsasontziak. Ricardo Bastida, 1953ko azaroaren 15ean hil zen. Bastidak jakin zuen Indalecio Prieto makal zebilela eta bizita egin nahi izan zion Mexikora. Bertan bai zegoen atxarriratuta. Baina hegazkinean gaixotu eta bueltatu egin behar izan zuen. Mexiko DF-ko aeroportura heldu bezain laster. Etxera itzultzeko beste hegaldi bat hartu zuen. Ezen Bastidak Prieto erbestean zegoenetik egiten zion lehen bizita. 1958an Don Ibane Loizunen egon ziren elkarrekin. Betiko gauzei buruz mintzatu ziren. Bilboko haurtxoroko urteez, batez ere. Buru handiez eta erraldoiez. Gargantua izeneko irudi hartaz eta. Gargantua, herri kartoiz eginiko erraldoi handia. Aurrak iresten zituena. Prietok gustoko zuen gargantuaren ahoan barrena behin eta berriz sartzea eta ipurditik ateratzea. Bastida ez, ordea. Bastida lotxatu egiten zen jendaurrean halakorik egiten. Eztabaidatu zuten nola ez erlijioaz. Hiriarentzat errepublika garaian elkarrekin asmatu zituzten egitasmoez kexatu ziren. Nola gerrak bertan behera utzi zituen denak. Tren geltoki handi hura, batez ere. Prieto kontatzen zuen Bastida erabat jota zegoela gerraren ondorioekin. Altxamendu frankistak Ondarroan harrapatu zuen Bastida. Uztaia zen eta bertaz zegoen oporretan. Berehalase bi aldeen artean harrapatuta sentitu zen. Batzuetan konservadore egia, besteetan sozialisten laguna.